Zergatik elkartu zarete gaur hemen? Ni basikamente haigotik autuan horako lanbidean prekarizazioa gatikan eta, bueno, ba, Osakidetzan lan itea pixkatio bigo eta izaten nahi dara bazkeneko hilabetetan eta, bueno, ba, bera gutxir arte PPP-nik ere zizkiten ematen nahi aina, ere mugarri lan ite gendulako eta, bueno, ba, PCR-ek ere ematen do regateatu egin behar diala, ez dizute ala hola eta hola iten positibo bat egin kontaktu nekon da gero, eta, bueno, ba, gauza pila bat pilatzen juten dira, guri asko eskatzen zaigu, baina gero ikusten dugu beste aldetik, ba, ez dala, ez zaigula iristen apoio real, ba. Bueno, Bea oso ondo esan du, Osakidetzan egoera zein da, Osakidetzako lanbide zein da. Eta bueno, beste aldetik, ba, bueno, orokorrean, ba, langileak ze egoeratan lan egiten nahi dian, ba, hori ikusen ikatuta garela, ba, asko esaten diezu, ba, orduan presioa egin behar dugu, zelo egin behar dugu. Baina esaten digute, bai, batzuk ere ez dakit, bere, baina eski hau, Azken bolada nahiko gaizki, adibidez nien lan egiten dut bueno, hospital Donostian eta plantara libre COVID. Orduan, bueno, gu adibidez ez gaude gaizki. Baina planta batzuk oso, oso gaizki dute. Beitekin, gero intensioan zaitu baita. Orduan jende gutxi eta gero azken urtean gea lehen baino gero. Ordua ba, da bas, hori, no? Nahi dugu ba, gauzak hobetzia. Gero nik adibidez egon nintzen iraia arte primarian. No? Eta primarian dago ba, oso gozti. Azken bola da, bueno, COVID asuntuarekin dago ba, ez dakite ze kopurua, baina oso handia inbertitu egin behar da COVID-en pazientekin. Orduan, claro, lehen zegoen ja nahiko tokatuta eta orain okerra. Yeah. Eta, bueno, hori gero salud laboralean ere bai, ba, azkenean ba, behar da pixka bat ba, ondo egiteko gauzak, no? Eta, gero adibidez, erizainak adibidez, falta dira. Baina, yeah. Haien badakite, orain dela urte batzuk jendea jubilatzen dira eta sartzen dira jende berria ez da nahikoa. Orduan ba Osakidetza badakite ba hori. Ba, pilo bat konpondu behar da baino